Arratsaldeon, ongi etorriak Literatura programara, gaurko programa berezia daukagu, gurekin Aritza Bergara daukagu, eta Gotzone Butron. Ongi etorriak, biak? Ni esker. Zelan? Oso, ondo. Ondo? Kaixo, bai. Bai. Bueno, lehenik eta gero goaz zurekin hitz egingo dugu, zure liburu berria, orain dela gitxi atera dela. Bai. Ez? Pasaren astean. Pasaren astean, ia primizian, ez? Daukagu. Baina orain goaz zurekin, Gotzone, komentatu pizka bat, pasadan apirilean egin zenuten saio hori, izan zela Ai Ama liburuarekin, Arantza Iturberena. Zelan joan zen hori? Bueno, ondo, a ber, oso iritzi desberdinak egon ziren, batzuei ez hitzaien ez ebez gustatu, beste batzuei asko, eta beste batzuei, pues, normal. Arantza Iturbeko horrek, planteatzen du, berak aurra izan zuenean, horren ganean gertatu zitzaizkion aldaketak, bizitzan eta horrela. Eta batzuk esaten zuten hori ez zela literatura, eta egia esan eleberria ez da. Orduan da gehiago eguneroko bat, edo lako zeo zer. Eta bueno, beste batzuk, komentatu genuen agian bai beste garai batean zegoela idatzita, eta gaur egun ikusten genuela apur bat desfasatuta zentzu batean, ez? Beste zentzu batean ez, baina zentzu batean bai ikusten zala beste garai batekoa zala. Baina, bueno, oso interesgarria, beti tertulia oso interesgarria. Zenba jendea gerturatu zen saioa? Bueno, pues honetan 8-9 bat lagun egon ginen. Eta hori, gizonak eta emakumeak, eta, bueno, hor bai iritzi desberdinak izan ziren. Gazteak normalean hurbiltzen dira edo faltan deko gazteak? Ez, gazteak ez, hemendik animatu nahi doguz gazteak, etortzeko, eta bai tertulia interesgarria da, divertigarria da, azkenean bakoitzak hor plazaratzen du bere iritziak gai hori aitzaki hartuta, orduan hori, animatu daitezela guztiak. Eta bai eskertu beharra daukagu kasinoari, Hotel Bahia de Plentzari, espazio hori eskaintzagatik hilabetero, ez? Bai. Oso leku polita da, han biltzen gara eta gonbidatuak izan dugu zenean ere, han bildu gara eurekin, eta oso aproposa, bai. Bueno, gero komentatuko dugu urrengo saioa, jendea animatzen den eta hurbiltzen den, gazteak bai, eta familia guztia. Eta orain zurekin goaz, Aritza, ongi etorri berriz, Aritza Bergara. Aritza Bergara, Lustiza, idazle musikari eta euskal kulturari lotutako ekimen berrien sortzaile eta bultzatzailea zara. Gidoilari eta idazle moduan ibilbide luzea egin duzu bai. Eta lehenengo mitologiaren inguruan argitatu zenuen hainbat liburu ilustratu. Euskal Herriko mitologia eta gero intrigako eleberriari ekin diozu, ezta? Hori da. Bueno, orain Sueños Ahogados, zure zeigarren eleberria azte bete dara makalea. Bosgarrena. Hemen txatu apuntatu daukat, baina bosgarrena. Listo. Bosgarrena, kalean, lehen esan dugun bezala, aste bat dara makalean, bakarrik, ez? Hori da, goin dela aste bat jaso nituen ni lehenengo alean. Bai. Orduan, bero dauz oraindik. Bueno, konta iguzu pizka bat zertan datza zure liburu berri hau? Liburu honetan nahazten ditut bi gai. Alde batetik droga eta drogaren inguruan mugitzen den guztia, trafikoa, eta gero batez ere jendea nola bizitzen duen ere, pertsonalki. Eta gero beste aldetik, eta garrantzi gehiago dauka bigarren atal honetan, atal hau, kontatzen dut batez ere neska baten ibilbidea, Afrikatik ihes egin behar duenetik, honaino heltzen den arte eta gero hemen zer gertatzen zaio. Bere helburua da Britania Handira joatea eta gaur egungo gaia da eta egunero irakurtzen dugu berriak horren inguruan, Santurtziko portura dijoa, Bilboko portura, eta horren inguruan dago kanpamendu baten, eta hantxe mafiaren bat edo harrapatzen du eta bidaia ordaintzeko
esplotatzen ditu, pertsona batzuk, eta pixkat hori da, bi historiak nahaztuta. Claro, hori dira, bi historiak agertzen direnak liburuan, baina gero badago protagonista bat ikertzen duena zer gertatzen ari den handik, zergatik hiltzen ari da jendea, eta hori da nire protagonista Martin Alustiza. Eta zer dago Aritza Bergaratik zurez 5. liburu honetan, protagonistan? Protagonista, eta ez bakarrik protagonista, beti daukate elementu batzuk, nireak direnak edo. Lehenengo eleberria idatzi nuenean protagonista beste bat zen polizia bat, eta kontrapunto moduan jarri nuen kasetaria, ni ikasi du soziologia eta beti izan dut antze, zergatik ez kasetaritza, eta alde honetan hori sortu dut edo atera dut hori ni neukan nahi hori, pertsonai honekin, eta bai batean eta bai bestean askotan jartzen ditut nik bizitako gauzak edo sentimenduak edo, baina ez bakarrik hauekin, gero beste pertsonaiak ere asmatzen dituanean saiatzen naiz hori pertsona errealen elementuak barneratzen eta pertsonai horri gehitu edo, Eta zure inguruko jendea hartzen duzu modelo bezala edo? Badago denetan. Ez dakit hau izan daiteken edo ez, porque askotan igual. Bai. Normalean bai, baina gainera saiatzen naiz hori halako omenaldi txikiak egiten, Adibidez, ni sinatzeko nire liburuak, lehenengo A. Bergara izan zen, gaia nahiko polemikoa zelako, hori pederastia eta eta jarri nuen horrela, baina gero besteetan Aritza Bergara, baina Alustiza geratzen zenan galduta, eta esan nuen nire amaren nire hildo hori ere pixkat aipatzeko, hori protagonistari jarri nion abizena, Gero batzutan ezagutzen ditudan pertsonak erabiltzen ditut, baina beti modu honean, pixkat omentzeko edo, baina bai, normalean hori ezagutzen ditudan pertsonak dira. Eta nonork etorri da liburua irakurri ostean, oie, hau ni naiz edo... Hau ni naiz ez, batzutan badakite zeren izenak ere agertzen dira, eta ez bakarrik hori baizik eta jendeak eskatzen dit. Oie, hurrengo liburuan zergatik ez nago sartzen eta... Bai, ezagunak eta... Armintzan hain batek eskatu dit hori, hurrengo eleberrian egon behar naiz, irakurritu aurreko 5, sartuko dugu, izango du papertxuren bat. Ez dakit hurrengoan Gotxone edo biak aterako garen, ez dakit edo telebista, klintxo telebista, ez dakit platoa, azkenean igual emana heldu, bere... Zuek ez dakit edo plintxa telebista ez dakit, baina esan beharra dago hori kasetaria hemen plentzian bizitzen dela, eta plentzia agertzen da beti eleberrietan, bai. Hori, zure eleberrietan gai sozialak eta intrigan hasten dituzu. Zer gustatzen zaizu gehiago idaztea? Bata, edo bestea, edo biak... Alde batetik, niri gustatzen zait irakurtzea hori intrigazko historiak, baina idaztea bakarrik jendea divertitzeko geratzen zen motz. Orduan, esaten nuen, idatziko dut honetaz, baina jendea pentsarazteko, edo sartzen ditut hori halako gaiak. Lehenengoan izan zen pederastia, bigarrenean gaur egun daukagun modelo energetikoa edo, hirugarrenean Hego Amerikan dauden herri indigenen egoerak, gaur egun ondino borrokan daude beraien kulturak, eta ez bakarrik kulturak, beraik ere bizializateko, Gero laugarrenean ez egon hain argi, ez nuen sakondu hainbeste, izan zen memoria historikoaren inguruko datu batzuk sartu nituen, eta 5. honetan sartu dut etorkinen historia. Ez gaur egungoa denez, bilatu dut gainera, orain arte hori esaten nuena, jendea irakurtzen badu eta ondo pasatzen badu irakurtzen, ondo, pausu bat eman da, baina beste pausu bat eman nahi nuen, hori gai honetaz pentsatzea, baina gainera, kasu honetan plantatu dieta ongi etorri errefusiatuak plataformari elkarlan bat eta egin dugu elkarlan hori. Orduan, izango da beste pausu bat, aurkezpenak egingo ditut eta aurkezpenera saiatuko naiz hori ongi etorri errefusiatuko plataformaren kideren bat edo etortzen gaia aipatzeko, adibidez, hurrengo astean egingo dugu Bilbon lehenengo aurkezpena zen ondino aurkeztu ari dago liburua eta etorriko da CEARreko kide bat, hori emakumeen trata eta esplotazioari buruz datu errealak emateko. Zer azkenen nirea da novela batzutan aldatzen dituz horrelitatea. Benetan
zer dagoen jakiteko, ez? Eta jendearen gana eramateko datu horiek. Eta zer eraman zaitu gai hori jorratzera, liburu batean? Pues, nik uste dut hori ni alde batetik halako elkarte sozial batean lan egiten dut, eta gero beste aldetik niri interesatzen zaizkit gai horiek, eta batzutan irakurtzen dut periodiko baten, edo entzuten duzu irrati baten, eta esaten duzu, ostras, horregatik ez nire, ez dut esango, ni daukat ikusten duanean halako arazoren bat edo, kezkatzen nau, jakin nahi dut gehiago, eta batzutan esaten, ostras, eta inor ez du egiten batez honetaz, ez? Adibidez pederastia arloan, esaten, ostras, zenbat kasu, hemen Euskal Herrian, garai horretan ez ziren ezagutzen, esaten du, mundu osoan zer gertatzen bada, hemen Euskal Herrian zergatik ez, ez? Eta modu artifizial baten kokatzen dut gaia hemen, baina hori, jendea horren inguruan buelta batzuk emateko, ez? Sensibilizatzeko jendea bat. Gainera, hori izan duzuna, ez? Errefuxiatuen kontuarekin eta hori guztia, zer mugitu egin da gure barrenean eta gure sozialki bai zer mugitu da, eta nik uste dut orain jendea bai sentsibilitate handiagoa daukala horrelako, ez? Nik uste badaudela bi ikuspuntu ezberdinak. Alde batetik da, hori, behitu etortzen dira, behitu zegoeran etortzen dira, baina galdetu behar diogu geure buruari zergatik etortzen diren, ez? Ni liburuan planteatzen dudana da, aldea hori mendietan, Kongo eta Kamerunen arteko aldea edo herrixka galduta batean, agertzen dira mercenario batzuk lurra horiek okupatzera, zertarako koltan ateratzeko, koltan zertarako gure mugikorrak, ordenagailuk eta azken finean gu gara. Ara juten garenak, mugitzen dituguna dana, aprobetxatzen duguna nahi duguna, eta bestea botatzen dugu, ez? Eta botatzen dugunen gauzen artean, pertsonak daude. Zaigu interesatzen eta oneltzen dira, baina gu ere horretan badaukagu arduraren bat edo. Hori ikuspuntu bat, eta gero badago beste ikuspuntua, eta dira hori gertatzen direnean atentatuak edo ez dakit, etorkinak ez, kontuz, orduan, ez dakit, honetan nahi izan dut landu lehenengoa, politago dela. Gainera gaia ezagutzen dut, zeren ni lanean ezagutu ditut errefuxiatu batzuk, eta gogoratzen dut lehenengoa etorri zena izan zen Siriako gizon batek, 60 urtekoa gutxi gora bera, eta juten zenean eramaten zuen dana eroskiko poltsa batean, hori izan bere bizitza. Orduan, horrekin geratu nintzen pixka, ostras, hau landu behar dut eta jendearen gana eraman behar dut, ez gaia. Esango zenuke etorkinak direla gaur egungo 21. mendeko esklabuak? Gauza askotan bai, nik uste gauza askotan bai. Emakumeen kasuan. Emakumeen kasuan, entzuten dugunean hori trata, emakumeen tratak eta pentsatzen dugu beste lekuko gauzak direla, baina hemen Euskal Herrian ere azken hilabete tardi edo azken 2 hilabetetan egon dira bi operazio halako mafien kontra ere, hemen ere gertatzen ari da hori. Eta ez bakarrik hori, badaude gero, hori igual da gehien aipatzen dena komunikabideetan, baina badaude beste esklabu motak ere, beste arloetan, gizonak igual hori lurrak lantzen, batzutan ere etxeko lanak egiten batzuk dauzkaten baldintzak ez dira, ez dakit. Nik uste du baietz, nik uste dut nahi ez ditugun lanak botatzen diogu beraiei eta baldintzak ez dira bat ere onak. Nik ez dakit hori esklabu hitza egokiena den, baina esplotazio nik uste dut nahiko orokorra dela. Kuriosoa da dena den, Bilboko portuan ere, hain urrunago joan barik, zelan egon diren dauden kanpamentuak, refuxiatuen kanpamentuak, ezin direnak irten, eta ostera armak irtetzeko, dago beste, nahazten dira biak, armak irtetzeko oso erreza da eta zaila da hori gelditzea, trafiko hori gelditzea, eta ematen du pertsonen trafikoa, berez, ezin dela hortik mugitu, oso
Nik uste dut, bai, hori, zuge komentatzen zenuena, da, ez dakize punturaino gube garen konstiente guk horretan zer daukagume, bai, ez dakite, responsabilidade edo gure bizitza eguneroko bizitzan, eguneroko bizitzan. Hori, azkenean nik uste dut hori daukagun mugen politika edo, ez? Armak atera daitezke edo nora joan daitezke eta legala da gainera hori eta pertsonak ilegalak, baina pertsona ilegalak zer da hori, ez? Pertsonak dira, gure garaian ere, hori Euskal Herrian, askotan gara beste lekuetara behar genuelako eta horrein haiek etortzen dira horregatik. Inork ez du usten bere lurra atzean, juteko beste leku batera abentura bizitzeko egon daitezke kasuak, baina gehienak dira behar dutelako bizitzeko, bizi irauteko. Igual hor kontrastea bebai, hemen gerra zibila zizanean irten ziren umeak, beste Frantzia, Belgika eta Rusiara familiekin eta zelan izan ziren onartuak eta gaur egun zer gertatzen da, porque eurek ere etorkin gehienak konfliktoetatik datoz, edo gerrak, edo pobrezia, edo... Normalean hori batez behan aipatzen direnak dira, edo Afrikatik hori guda bat dagoelako, edo halako egoera alatz bat dagoelako, edo bestela hori Libia, Siria, Afganistan handik etortzen dira. Bai, liburuan protagonista esan dugu Martin kazetaria dela, ikertzailea, baina badago beste protagonista bat bebai, dana neskatoa, neskato afrikarra eta bere ibilbidea kontatzen da liburuan. Horretarako dokumentatu egin zara non, irudikatu egin dozu bere ibilbidea edo zelan nondik irtetzen da horren ideia. Irakurri dut nahikotxo horren inguruan, nik uste dut hori Afrikatik etortzen diren pertsonak ibilbide oso gogorra daukate, gehienak igual egon alda hori salbuespen bat, baina gehienak pasatu behar dituzte hori kaiukoetan edo beste motatako oztopoak dituzte bidetik, baina emakumeen kasuan gainera nik uste dut daukatela karga gehiago. Askotan hori bidaiak ordaintzeko hori prostitutu behar dira edo horregatik nahi nuen hori emakume bat izan alde batetik. Eta gero izan da batez ere hori irakurri dudana, dinot. Hau ez da askotan esaten diate, zure liburuak idazteko zen nolako burua izan behar duzu, zer izango duzuan barruan, eta nik esaten dut irakurtzen dut egunkariak eta batzutan berriak gordetzen ditut, eta horren inguruan idazten dut. Nik ez dut asmatzen gauzak, hori benetan gertatzen ari da. Oso gogorra da, baina horrela da. Esan dugu bebai, liburua oso berria dela, aste bat eskaz dago merkatuan, eta ganera zuk editatu dozu orain arte zure liburuak. Hori zergaitik egiten dozu hor, nahiago dozu zirkuitoetatik kanpo, editatu eta zabaldu, banandu. Osea, editore, banatzaile, idazle lan guztiak egiten dozuz. Mitologiaren kasuan ez. Mitologiarena lehenengo 3 liburuak izan ziren Astiberrirekin eta banatzaile arruntak. Gu gero egin genuen lan bat, elkar lan bat Irurtzungo elkarte batekin, eta atera genuen bai liburua eta bai DVD-ron halako gida interaktiba edo modukoa euskal mitologiaren pertsonaiekin, eta hori elkarrek banatzen du, banatzaile normal bat, baina gero eleberriekin ez dakit alde batetik kontaktuak ez neuzkalako eta gero beste aldetik ere kontrolatu nahi nuelako zer ateratzen nuen, nola ateratzen nuen eta nora heldu nahi nuen, eta horregatik egin genuen horrela. Badauka abantai batzuk, alde batetik hori dana ibilbide osoa kontrolatzen duzula, baina gero zailtasunak ere zaila da batzutan hori leku guztietara heltzea, baina nahiko polita da jendea deitzen didatenean eta arantza noa eta sinatzen diet eta beraiekin nago, hurbiltasun hori nik uste dut lortzen dela. Eta non aurkitu dezakegu zure liburua? Momentuz banatu barik dago, lehenengo aurkezpena egin arte, gero ongietorri errefuxiatuak badauka lokal bat Bilbon, Bilboko lokalean egongo da, eta gero badauka Torialako saretsu bat eginda,
baina dira liburu denda, baina liburu denda bereziak, dinot, ez da egongo enak baten edo halako kate baten, baizik eta hori herriko liburu denda betikoak edo txikiak edo, ez? Hemen Plentzin edo Gorlizan Hemen Plentzin badaukagu, Portuko estankoan daukagu, Armintzan ere badaude, bi tabernetan, zenan ez dago liburu dendarik, eta gero hori badaukat hori osatuta alako sare txiki bat. Hemen Bizkaian batez ere daukat 20 bat puntu edo, eta gero Gipuzkoan ere, Nafarroan ere, Araban ere. Lortu nahi duenak ez dauka eskusarik, ez? Eskerrik asko, Aritza, gurekin egoteagatik, plazer handia izan da guretzat zurekin kontatzea eta zure liburua aurkeztea, eta orain dela aste bat kalean dagoela, hasi eskerrik asko gurekin egoteagatik. Esker, zuei. Gutxone, bagoaz hurrengo saioarekin, ezta? Bai, hori da. Hurrengo saioa dela maiatzak 30, ez? Bai. Zazpitarritan, beti bezala kasinoan, eta oraingo honetan nor egongo da zuekin? Bai, oraingo honetan komentatuko dugu Alaine Agirreren liburua, bi aldiz erditu zinen ita zama. Emoten du azken bola honetan bagoazela okatik okara, hanbatasunaren inguruan. Alaine Agirrek dekoz liburuak aurrentzako bebai eta helduentzako. Eta, bueno, nik berari entzun diodanez, berak helduentzako idazten duenean, ustu egiten da, nolabait, bere barnea ustu egiten du, eta bebai horretatik elikatu egiten da. Baina nik esan beharra dauka liburu hau niri asko gustatu zitzaidala, baina ikutu egin ninduela bebai, porque berak hitz egiten du oso modu gordinean bere familiari buruz, eta ni bakarri pentsatu nuen, ai ama, pentsatu nuen, bere amak ze pentsatuko du. Eta, bueno, hori, oso interesgarria eta oso polita, eta animatzen dugu jendea irakurtzen, liburua irakurtzen, tertuliara etortzen, eta, bueno, badakizue liburuak daudela liburutegian, eskatu aldozu ez, edo bestela, liburu dendatan erosi, bai, ondo, beti dator ondo hori. Oso ondo. Oraingoaz, asko gustatzen zaizun gauza batekin dela liburu bat. Eta asko gustatzen zaizula. Adi egon, ikusiko duzula nola herriko umeak eta herriko, bai gazteak eta bai helduak hitz egiten dute bere irakurritako liburuei buruz. Disfrutatu liburu matoia. Alejandra naiz eta liburu bat aurkeztuko dizuet. Diary of a One Picket dagoela. Ingelesez da eta rekomendatzen dut abenturazko liburua gustatzen zaion pertsonei, eta protagonista da Greg, eta oso divertigarria da. Agur! Bueno, hor daukazue liburu matoia, hurrengo saioan gehiago ikusiko dugu, eskerrik asko parte hartzen duzuen guztioi, mila esker benetan, eskertzen da. Eta gu bagoaz, agurtu zaigu denbora, eskerrik asko berriz ere Aritza Bergara, hemen egoteagatik, eta beti bezala, Gutxone Butron, placer handia, zurekin egotea hemen. Eskerrik asko, etxe honeri. Eskerrik asko egoteagatik, eta hurrengo arte.